Lekeitio lagunkoia proiektuaren barruan, pertsona nagusiei zuzenduriko teknologia berriei buruzko ikastaro praktikoa egitearen beharra ikusi zen. Hori dela eta, Lekeitioko udala eta Lakaixako gizarte-ekintzako elkarlanarekin batera, azaroa eta abenduan Lekeition teknologia berrien ikastaro praktikoa burutu genuen. Parte hartzaileek ordenagailua eta beraien mugikorraren erabilera landu zuten. Bai, uste dana, hilo bat ikasi dut, igual ez nahi noan beste, baina bihar dutena usten dut baietz. Ikasi dut WhatsAppetik argazkia bialtzen, osakidetzara zitak eitzen, eta gero biajitar bai gauza batzu, baina horrek ja horretzara esaten gehiagin. Bihar dutena da praktika, eta praktikateko ez da noia olako lekutara dut praktikaten. Ez oso garrantzitsua da jentea batxia eta elkarreaz ikastia, eta bar.